Atxatu goiotik ere bai, ondarruko udalan laguntzi, plenun onartu bat, emoti laguntza guzti, baliabide guzti, eta plataformen eskure jarti, bueno, ez plataformen eskure, bezik eta Ibonen azaltasun erortzeko, eta horrete bai, edi laguntzi hori be, ezertek gure, asko laguntzira. Esatik be, batxe be bai, Euskal Herritxik kanpoa, ez dau maiak, talde batzuk, implika indizela, eta beste talde batzuk bai, eta bueno, hori bai oso ondo egon dela. Eta maitzeko esan berde, Eusko Lege Biltzarri, ea, ebe, Aralarrek eta PNV-ek zatuen izkarixeak atzaneko kogunipe bat, da, bueno, zo zelan horrete bai, goal eragin gozu gara izango dela. Baina honen, ja, beste maila bat ezartzen dut. Eta, bueno, gauza txarto den moen duzen. Baina, pertsaren dugu orokorri kampaini ondo fundela, eta hori dana izkar izan da, dana implikazen ere izkar. Eta hon gehiatzen da zunera, ia mendik aurrean zer. Eta, bertzat, gugin duen balorazina ikusten dugu, alde batetik, Ibonen aldeko plataformi, sostengo taldi bihurtu dut dela, proposamena da, ze Ibonek ondiokan, osasun, arlur, epaiketan aurri, ondiokan epaiketan dauken esan, natxe balintzatuko askatasun inion, edo lehen atxatu dagoen egoera ekonomikun ingurun bebai, hor sortu lehik esen arazu bideratu enbiko hori, eta sostengo talde modun bihurtzi pentsaro, sostengo talde bihurtzi. Eta bihar aldarrekatzali, ba, bideratzeko, iparra galdu bai, kibon etxera, plataformi izan dana onarte, ba, bihurtzi, bentsat, egokizien guztien bara, iparra galdu bai, gaixo larriak etxea, bihurtzeko proposamena. Zehatzi, ba, pentsaten dugu, kampainan zir, metatu da jarra eta elkartasune areagotzi eta zabaltzi izan bidela. Elburu, aukeri dakauela, ondioka preso da zen gaixolarri xan etxeratzi lortzeko elburuaz. Beste eragile batzukin batea, noski. Ordu, hori globu hori ezin geulaga desinflate eta onarte poko informatibu Ibonen gan egondana, ba, hori poku hori pasadik dut beste gaixo preso da zen gaixo barri sekena. Elburu hau lortzeko, dosier bat etxek gabiz, kampaini balora zinioiak eta, bueno, agirixaki, beste plataformakin edo beste zenidik, beste preso gaixo larri zan zenidikin, batarra eta eurakin balorateko eta mankomunin ondorizuk batateko ia zo zerren gortik balixoten dabe. Eta batxe de bai, esan berde, ba, erdietea, elburuak gauela, batzarrak etxeko honen inguru, eta batxe de bai ekintza aman komunik etxeko hauzera proposamena aurre atateko beste gaixo larri zan zenidikin batea eta plataformakin batea. Amaitzeko, esan berde, zaintzapeko askatasuni da zen gaixo larri zan bizibideen egoeri bezalatu berdauela, eta eurak bizila lehen erregimen berezitxe ezartzeko zuen mugak ezautara zien dirgauz eta zalakuen dirgauz. Eta hau xera gauzi, etxeranteek eta biharrazkoak arreia eta hemen ganok implikadia nigo dauz gaixo larri zekan dikaza hazi eta beste preso guztik kalea atateko lehen baile. Ganok implikadia eta ikusten dugu, ba, implikata eta borrokatute gauzak lortu eleitezela, zeigon azken finit, holatzen eta dugu. Danon elkartasunai, danon kompromisuai eta danon borrokia ezer. Zerrik asko ondarro, eta ezo harri guzti. Ibon, kalinka, baina batxean eko benduke gaixo larri zan zerreti. Atxatu, amendak hauz, debai batzun zeniri. Txuz, Martin, Basauriku. Ima, Berriozabal, Elorrizoku. Jose Angel Figuri, Meñagalaiku.
Iñaki Etxeberria, Iruñaku. Josetxo Arizure, Iruñaku. Jesús Mari Mendinueta, Arbizuku. Eta Gotzone López, Iturrionakoa, Agureigu. Jotake danak etxeratu arte. Eskerrik asko.